Esan bezala, kalkulu horri honek, berezko hazkundea, migrazio saldoa eta hazkunde erreala kalkulatzeko balio du. Eta orain ikusiko du nola egiten diren eragiketa hauek. Esan bezala horiak ezin dira ikutu. Ikusiko duzuenez nola, nik adibidez herria jartzen badut, Zeberio, provintzia nik badakit Bizkaian dagola, zuek begiratu eta bilatu, zuen herria non dauden, Bizkaia. Eta Eustatera joaten naiz eta hasi naiteke Zeberioko jaiotza tasak ikusten. Urtez urte, zenbat den, barkatu. Esate baterako, 2010, 11, 12, 10, 11, 11, bederatzi. Eta hasten naiz. 10, 11, 11, bederatzi. 2013an gaude ikusten duzuenez, gehitu egiten dit, automatikoki. Jarri dezagun. 14, 15, 16, 17, 10, 13, 6, 7. 10, 13, 6, 7. 10, 13, 6, 7. Ikusten duzuenez, bai hemen eta bai bean informazioa sartu dit. Automatikoki horregatik errepikatzen dut oso garrantzitsua dela hori hauek ez ikutzea. Jarraitu dezagun. Orain, noski, heriotzak. Bueno, 10, 11, urte hauek hemen daude, urte guztiak. 12, 16, 13, 14. 12, 16, 13, 14. 12, 16, 13, 14. Hemen kontuz. Zergatik, heriotzak gehitzen ari gara. Ez dago ondo, ez? Hau da, 10 jaio gehi 12 hil, 22 pertsona guztira berezko hazkundean ez da posible. Hemen beraz, egin behar diogu aldaketa txiki bat. 12 jarri ordez, jarri behar diogu, ken 12. Eta orain ikusiko duzuen nola, -2 jartzen den. Ken 16. Ken 13. Ken 14. Eta jarraitzen dugu. Kasu honetan, 13, 16, 17, 11. 13, 16, minus 13, minus 16, minus 17, minus 11. Eta ikusten duzuenez, berak kalkulatu digu bakarrik, urte haue guztietan izandako berezko hazkundea. Eta beraz nik hemen Zeberio jartzen badut, hemen dut, jaiotze tasa eta heriotza tasen arteko diferentzia.